Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan bigarren mailako inekuazioen ebazpena zelan egiten den ikusiko dugu. Eta horretarako, arbelan ditugun urratsa hauek jarraituko ditugu. Behar bada gogoratuko duzue bigarren mailako ekuazioak ebazteko formula hau erabiltzen genuela. Bai? Minus b plus minus r karratu eta r karratuaren barruan b karratu ken lau biderra bider z, zati bi biderra. Bai? Eta formula honetan letra hauei zenbakizko balio bat emateko egiten genuena zen gure bigarren mailako ekuazioa moldatu itxura hau izateko, bai? Eta iza karratuaren koefizientea haren balioa ematen zigun, bai? Izaren koefizientea beren balioa eta gaiazkea z zen, bai? Orduan gu emango ditugun lehenengo urratsak hauek izango dira. Bai, moldatuko dugu gure inekuazioa halako itxura izateko eta horretarako gai guztiak atal berdinera pasatuko ditugu eta zerora berdindu. Bale, orduan, minus iza karratu gehi lau iza lehenengo atalean daude dagoeneko, pasatuko ditugu orain bi iza, minus bi iza, bai, gehitzen dago hemen pasatuko da beste atalera kentzen, minus hiru iza, bilakatuko da plus hiru bat, bai? Zeinua kopiatzen dugu eta 0. Antzeko bi monomio ditugunez, batuko ditugu, minus iza karratu plus lau iza ken bi iza plus bi iza da, gehi hiru, bai? Bale, orain, iza karratuaren koefizientea minus bat denez, aldatuko dugu bai positibo izateko. Eta horretarako, inekuazioa bider minus bat, inekuazio osoa biderkatu behar dugu minus bategatik, bai? Bale, baina hemen, urratz honetan, bai, adi egon behar zarete, ze gogoratuko duzuenez, inekuazioetan bider edo zati zenbaki negatibo bat egiten dugunean, ikurra aldatu egiten da, bai? Orduan, nik badakidanez, honen iza karratua positibo bihurtzeko inekuazio osoa biderkatuko dudala bider minus bat, gero ez okertzeko, egingo dudan lehenengo gauza izango da ikurra aldatu. Bai? Eta orain ja bai, biderkatuko dut inekuazioa, bai? Minus iza karratu bider minus bat iza karratu, plus bi iza bider minus bat minus bi iza, plus hiru bider minus bat minus hiru. Eta 0a, 0. Bai? Orduan orain hemen daukagu gure inekuazioa. Bai? Moldatuta formula aplikatzeko ja. Bai? Orduan, haren balioa bat izango da, beren balioa minus bi eta zeren balioa minus hiru. Bai? Idatziko dugu, ordezkatuko ditugu formulan, iza berdin minus b, eta hemen kontuz, minus b minus bi denez, minus b plus bi izango da, bai? Hau da, minus bi plus bi da, bai? Plus, minus, r karratuaren barruan b karratu, minus bi karratu, plus lau, minus lau bider a, bider c. Beko partean. Bi bider a, beraz, bi bider bat, bi. Formulatzoa idatzita daukagu, orain eragiketak egingo ditugu, bai?
azpian jarrituko dut. Plus bia, ja, badaukagu, plus, minus, eta erro karratuaren barruan izango dugu laua. Eta orain, lau bider bat lau da, lau bider minus iru minus amabi, baina hemen aurrean beste minus bat dagoenez, plus amabi, bai? Beraz? Hola, eta espikadean, bi. Lau gehi amabi, amasei da. Amaseiren erro karratua, sei. Bi plus minus, markatu, lau, ez da? Lau gehi amabi, amasei da, amaseiren erro karratua, lau da, beraz, lau, bai? Eta hemendik bai, aterako dira, bi soluzio, bai? Alde batetik, bi gehi lau, sei, zati bi, iru, eta bestetik, bi ken lau minus bi, zati bi, minus bat. Bai, orduan, hemen ditugu gure bi soluzioak, bai? Zer egin behar dugu orain? Soluzioak irudikatu. Non irudikatuko ditugu? Zenbaki errealen lerro zuzenean, bai? Orduan. Gure soluzioak minus bat eta iru. Bale, ba, minus bata hemen egongo da, zeroa, bat, bi, eta iru hemen. Bai, beraz, hemen plus infinitoa izango dugu, eta hemen minus infinitoa. Bai, beraz, gure soluzioek hiru tarte eratzen dituzte. Bai, alde batetik minus infinitik minus batera, minus batetik irura eta irutik minus infinitura. Bale, orduan, orain, zer egin behar dugu? Aztertu hiru tarteak. Zelan aztertu? Egiaztatuko dugu ea hiru tarte hauetan inekuazioak azaltzen digun baldintza betetzen den edo ez, bai? Hori egiteko zer egingo dugu? Tarte bakoitzeko zenbaki bat aukeratu, zenbaki hori ordezkatuko dugu inekuazioan, eta apuntatuko dugu ea betetzen den, egiaztatzen den edo ez, bai? Orduan, lehenengo tarte honetatik aukeratuko dugu adibidez minus bia, bai? Erraza izango delako minus biarekin eragiketak egitea, bai? Orduan, minus bi karratu, plus lau da. Minus bi bider minus bi, plus lau. Bai? Hemen jartzen badugu minus bi bider minus bi, plus lau. Eta gero minus irua. Zein da honen balioa? Lau gehi lau sortzi, sortziken iru bost. Bost, zero baino txikiagoa da? Ez da. Orduan hemen, ez da betetzen gure inekuazioak azaldutako baldintza, bai? Bale, joan gaitezen tarte honetara. Tarte honetan, minus batetik irura oso zenbakia erosoa dena, zeroa da, ezta? Beraz, zeroa erabiliko dugu. Zero karratu, zero da, bi bider zero da, beraz, minus iru, zero baino txikiagoa. Hau egia denez, tarte honetan egiaztatzen da inekuazioak eskatutako edo azaldutako baldintza. Azkenengo tartean, aukeratuko dugu laua, bai? Laua hartzen badugu, lau karratu amasei da, lau bider bi sortzi eta minus iru. Amasei minus sortzi, amaseiken sortzi, sortzi,
zortziken iru, zortziken iru bost da, eta bost ez da 0 baino txikiagoa, beraz, hemen ez da egiaztatzen, ez da betetzen inekuazioa, bai? Orduan, orain, soluzioa idatzi behar dugu, bai? Eta zelan idazten dugu. Non betetzen da inekuazioa, hau da, non betetzen da zein izaren, zein baliok betetzen dute adierazpen hau 0 baino txikiagoa izatea? Tarte honetan dauden zenbaki guztiak, bai? Beraz, hori adierazteko, holan idazten dugu gure soluzioa, bai? Hau izan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen, bai web orrialdean jarraitu jakindun.